Interes publiko goreneko proiektuen figura hori sortzeak, joko arauak aldatzen ditu lurralde eta hirigintza planifikazioan. Eta ez bakarrik joko arauak, joko taula osoa aldatzen du. 1980 urtean, lurralde antolamenduko legean ezarri zen joko arau eta joko taula hori, hain zuzen ere. Geroztik, 3 instrumentu dauzkagu, lurraldea antolatzeko gidalerroak, lurralde plan partzialak eta lurralde plan sektorialak. EAJak eta PSEek hoien gainetik ipini nahi dute interes publiko goreneko proiektuen figura hau. 3 instrumentu horiek derrigorrez egokitu beharko dira, Jaurlaritzak proiektu bat interes publiko gorenekoa dela deklaratzen badu. Proiektua, gidalerro eta plan partzial zein sektorial hoien aurkakoa izan arren. Finean, ikuspegi partzial eta sektoriala duen proiektua, ikuspegi orokor eta integrala duen planari gailenduko zaio. Hau da, aldagai ekonomikoak, sozialak eta ambientalak aintzat hartzetik, pasako gara elementu ekonomikoak soilik kontuan hartzera. Eta hori, arlo honetan, lurralde antolamenduan, Europar Batasunak ematen dituen gomendio guztien kontra doa. Bide batez, benetan bitxia iruditzen zaigu, lurralde antolamenduko legea, Iñaki Arriolaren saileko eskumena dena, ingurumena biltzen duen supersailetik aldatua izatea, Arantxa Tapiaren esku dagoen sailetik, hain zuzen ere. Alegia, lurralde antolamenduko legearen aldaketa oso baten aurrean gaude, baina atzeko atetik planteatuko dena. Gainera, lurralde antolamenduko instrumentuak aldatzeak hirigintza planifikazioa ere aldatzea dakar. Interes publiko goreneko proiektuak hiri antolamenduko plan orokorren gainetik jartzen direlako. Udal baten plan orokorraren xedapenak urratuz gero ere, PIPS edo interes publiko goreneko proiektu hauek aurrera joko dute. Ze proiektu mota izan daitezke interes publiko gorenekoak? Printzipioz, sustapen publikoko azpiegitura handiak. Hala nola, parke eolikoak, eguzki parkeak, zabortegiak, baina baita ere ekipamendu handiak. Ia edozein proiektu, ingurumen ikuspegi batetik nolabaiteko justifikazioa baldin badauka. Naiz eta tokiko administrazioen irizpideen aurkakoa izan. Adibide zehatz bat emango dizuet. Jaurlaritzak, SESaren bidez, Sociedad de Hidrocarburos de Euskadi enpresaren bidez, urteak eman ditu Zubila Gasteizen, Armentia Putzuan gaza atera nahian. Eta aurkitu duen oztopo nagusia izan da Gasteizko plan orokorra. Gasteizko plan orokorrak ez zuen uzten zona horretan erausketa proiekturik egitea. Hala zegoelako babestuta plan orokorrean. Orain EAJak eta PSEek planteatzen duten aldaketa honekin, SESaren proiektu hori interes publiko gorenekoa deklaratuko litzateke, eta ondorioz ez luke axola egingo zer dioen plan orokorrak. Udalak aldatu beharko luke plan orokorra proiektu horri bide emateko. EH Bildun uste dugu halako proiektuak egokiak baldin badira, arazo gabe garatu daitezkela. Gaur egun dauzkagun tresnekin, hirigintzan eta lurralde antolamenduan dauzkagun tresnekin jada. Eta bestela baita ere plan sektorialak egin daitezke, baino beti ere ikuspegi integralekoak. Interes publiko goreneko proiektuen figura lurralde planifikazioan dagoen konsensuaren eta udal autonomiaren aurkako eraso izugarria iruditzen zaigu. Udalei ukatuko dielako euren eremuan desegokitzat jotzen dituzten proiektuei mugak jartzeko aukera eta eskubidea.